Legebiltzarreko Bertxe uste nukatu de bertzula. Anderea, lehendakari orde Anderea, alkate jauna, señor presidente de la Federación Internacional de Pelota Vasca, erakundeetako agintari eta gainekoak, ordezkariak, herritarrok, ongi etorriak eta eskerrik asko etortzeagatik. Entzun ikusle guztiei ere mila esker horregoteagatik. Gure herria herri berezia da. Gure hizkuntza berezia da. Gure pelota, euskal pelota, berezia da. Eta gaurko agurra egingo dugu euskalduna daukagun beste berezitasun batekin. Dantza. Berritzear dago euskal pilotaren nabari da. Selekzio ofizialak orain lehenengo partida. Pelota airean dabil, aurrerantz jira eta bira. Naiz oraindik ez den heldu, zuberora lapur dira. Base Nafarrea eta Nafarroaren erdira. Gaur Gernikako kaletan unkidura nabari da. Lorpen handi hau pasako bai da gure historira, ta lorpen handiagoak ere etorriko dira. Ona, gaina ondo kokatua, oso ondo kokatua. Bere hitzalditxoari Jose Mari Michelenak, Euskadiko Oso ondo kokatua da, Federazioaren presidenteak, bertsoa bete-betea. Ongi landuta zegoen, ez teknikoki bakarrik mezua bera ere bai. Izan ere, Euskadiko Federazioa, Federazioaren presidenteak hitz egin du, Euskadiko selekzioa izango dugu hemen, baina ez da Euskal Herrikoa. Efectivamente. Lapurdiko, Base Nafarroko, Zuberoako eta Nafarroako pilotariek ez dezakete selekzio horretan parte hartu.